Bozketa orain 12etan da hastekoa diputatuen kongresuan ganberako eztabaida goizeko 9:00 hasi delarik. Legearen moldaketak beste arrakala bat sortu du koalizio gobernuko bi kideen artean. Araudiaren ardatza onespa izatea defendatzen dute moreek eta indarkeria eta larderia astungarriak izatea. Sozialistek baina sexu erasoaren delituaren barruan azpiatal bat sortzea proposatu dute. Indarkeria edo larderia dagoen kasuetan zigorrak handiagoak izan daitezen. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Gaurkoan Espainiar gobernuaren bueltakoak izpide. Aipatu legez gaur dira soilik baietz eta baietz legeari PSOEk egindako erreforma onartzekoak. Horren aurka protesta egin zuten atzo arratsaldean Bilboko eta Donostiako justizia jauregien aurrean. Besteak beste, hainbat talde gainera legelari eta teknikari feministak sinatutako manifestu bat ere kaleratu zuten. Aste honen hasieran erreformak legeari eraginkortasuna kentzen diola salatzeko. Mobilizazioan adierazi bezala PSOEren proposamen horrek epaile batzuek orain arte egindako murrizketen harira zenbait sektorek egindako manipulazio mediatikoak eragindako alarma sozial bati erantzuten dio. Horrez gain iragan astean negoziazioa desblokeatu ostean etxebizitza legearen proiektua onartuko dute gaur diputatuen kongresuko garraio mugikortasun eta hiri agenda batzordean. Kasu honetan aurreko arekin alderatuta osatu den blokea ezberdina da oso. PSOEk, Unidas Podemosek, Errezek eta Euskal Herria Bilduk emango diote argi berdea 51 zuzenketa aurkeztuta. Honek eragindako erreakzioi erreparatuta berriz, Eusko Jaurlaritzak ez du iritzirik eman nahi izan etxebizitza legeaz denbora eskatu du. Bingen Zupiriak Eusko Jaurlaritzaren bozeramaileak adieraziz, haren edukiak ezagutuko diren momentuan erabakiko dutela zer egin behar den. Eusko Jaurlaritza EAJak eta PSEk osatzen dute, eta ez dute iritzi bera lege horren inguruan. EAJak aurka bozkatuko du. Salatu du nahaspila juridiko bat sortuko duela eta Eusko Jaurlaritzaren eskumenei eragin diezaiekeela. PSE berriz gustura dago maiatzen 28ko udal eta foru hauteskundeak baino lehenago Espainiako diputatuen kongresuan behin betiko onartza aurreikusita dagoen legearekin. Denis Itsasok Espainiako gobernuak Gipuzkoan, Bizkaian eta Araban duen ordezkariak ordea nabarmendu du adostu duten etxebizitza legeak autonomia erkidegoen eskumenak errespetatzen dituela eta legezko aterki bat emango diela erkidegoei izaera sozialeko politikak sustatzeko. Arnaldo Oteik Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusiak astelehenean esan zuen lege horrek segurtasun juridikoa emango duela beste mota bateko etxebizitza politika egiteko. Fernando Grande Marlaska Espainiako barne ministroaren hitzek ez dute harritu Mikel Zabalza zenaren familia. Lourdes Zabalza Arrebak atzo Radio Euskadin adierazi zuenez betiko kontua da. Auzia zabalik zegoenean bertsio ofiziala zalantzan jartzen zuten epaileak alboratu egiten zituzten eta horrela ezinezkoa dela gehitu zuen. Egoerarekin nahiko etxita daudela aitortu zuen ere. Esanez, apurtezina den horma bat dutela aurrean oso ondo babestu dagoen arresi batena. Eren egun EAJak eta geroa baik Espainiako Senatuko kontrol saioa baliatu zuten Grande Marlaskari aurpegiratzeko Arturo Espejo Guardia Zibila teniente general eta sostengu agintaritzako buru izendatu izana. Torturatzaile bat saritu izana egotzi zioten hain zuzen ere. Ministroak ordea bera buru duen ministerioaren jarrera babestu zuen. Esanez, Espejo ez dutela inoiz inputatu Zabaltzaren heriotzatik.
a qué resolución judicial concreta, dígame fecha, juez, órgano judicial, el señor, el general Espejo, está o estuvo imputado formalmente y se le formalizó acusación. ¿Acaso tienen miedo ustedes a que pueda testificar que cargos del Partido Socialista Obrero Español del gobierno de Felipe González fueron cooperadores necesarios en el encubrimiento de un crimen cometido hace ya 37 años en plena transición? Ha sido premiado un torturador, es así de claro. Lotsa sentitzen dut, ez dut egoki ikusten. Azken irain honek berriz ere begiak ireki eta meskeriak zapuztu dizkigu. Eta gogorarazi egin digu duela 37 urte ginen puntu berean gaudela. Hots, inoiz botatzen utziko ez duten horma gotor baten aurrean. Gauzak horrela hartu Espejo Guardia Zibilaren izendapenak eta hura defendatzeko Marlaska ministroak emandako arrazoiek berriro agerian utzi dute ikerketa falta dela tortura babesteko oinarri nagusia. Zer uste dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrek demokraziari buruz? Galdera horretatik abiatuta ikerketa zabal bat ondu du Arantzazu Labek Euskal Herriko Unibertsitatearen, Deustuko Unibertsitatearen eta Mondragon Unibertsitatearen lankidetzarekin demokraziari buruzko ulermenak gurean izeneko ikerketaren emaitzak islatu dute horrela, besteak beste. Demokrazia beste edozein erregimen mota baino hobea dela hiru lurralde horietan, galdutakoen 98%-arentzat, alabaina 3% ere ez dira baieztapen horrekin bat egindakoak euren aburuz egoera batzuetan erregimen autoritarioa hobea izan daiteke demokratikoa, baino gainera 5% baino gehiago ados dira horrekin. 2173 pertsonek parte hartu dute, galdetegiak emaitza deigarriak edo esanguratsuak eta oso kontuan hartzekoak azaleratu dizkigu eta gure gizartea hobeto ezagutzeko ere aukera eman digu. Demokraziak batez ere konpromisoaren sentimentua eragiten dio herritarren erdiari eta gobernuei dagokionez balio eta printzipioak eduki ditzaten lehenesten dute galdetegian parte hartu duten herritar gehienek, 75%, eta hori eraginkortasunaren gainetik baloratzen dute. Bestalde, agintariei balioak eta printzipioak lehenetxiarren eskarmentua eta prestakuntza eduki dezaten ere eskatzen zaie. Gaizlatuta berriz ekonomia arloari iritsita, maiatzaren leheneko protesta bateratuari eutsi nahi dio Labek Baionan sindikatu abertzaleak haiek baztertzeko asmoa ikusi du intersindikaleko kide batzuen artean eta hori gainditzeko lanean diharduela esan du. Bestelako Euskal Herri bat nahi degulako, eta bestelako mundu bat. Krisi globalak erantzun orokorrak eskatu baditzake ere, Euskal Herrian eraldaketaren alde aktibatzea bada mundu justuago baten alde egitea. Trantsizioaz, Labetik eskatzen dugun trantsizio hau abiatzeko banaketa hirukoitzaren proposamen zehatz bat egiten dugu.
zaintza lanak, enplegua eta ondasuna banatzea, banatuz eraldaketa sustatzeko. Krisi ekonomiko eta soziala, zaintza krisia, larrialdi krisia, guzti horiek bata bestearen atzetik eta langileen, herritarren bizi baldintzak okertzen, kaskartzen ari dira. Eta geroz eta gehiago dira egoera zaurgarrian eta pobrezia egoeran dauden herritarrak. Eraldatu egin behar da, egoera eraldatu eta eraldatzeko produzio eta kontsumo eredua aldatu behar da, eta eraldatzeko banatu egin behar da. Eraldatzeko zaintza, enplegua eta ondasuna banatu egin behar da. Eta guk, uste duguna da, eraldaketa hori hemen Euskal Herritik bultzatu behar dugula. Euskal Herrian, estatuetan posible ez dena, posible eginez. Mesaetik Gipuzkoako metalgintzan ados jarri gabe jarraitzen dute sindikatuek eta patronalak soldaten beste igoera batzuk eta euskara sustatzeko planak proposatu ditu. Elak egin dio harrearik onena patronalaren proposamen horri adi. Gaur bakarrik ekarri duna izan da tabletako soldata igoeran egokitzapen bat eta gero euskaran inguruko proposamen bat. Erabat nahikoa ez den proposamen bat da labentzako, gainera adibik esan du akordiotik gertu egon behar luken proposamen bat edo bere azkeneko proposamenetik gertu dagoen proposamen bat dela eta bueno, onartezina irutze zaigu. Guain arte esaten etorrian bezala, gure ustetan honi buelta emateko modua izango da mobilizazioa eta borroka. Ordea Eusko Jaurlaritzaren babesean sortutako elkarrizketa sozialaren mahaiak hurrengo hilabetetarako bere egin beharren programa osatu du. Horien artean ez da izango 4 eguneko lan astearen bideragarritasuna eta egokitasuna aztertzea, gai horrek Confebasken betoa jaso duelako. Aldiz, etxeko lanen artean izango da zaintzaren aldeko itun baten osaketan parte hartzea. Itun horren oinarriak lantzen aritu dira azken hilabeteetan. Berdintasun, justizia eta gizarte politiken sailaren gidaritzapean adi. Gaur konpromiso bat hartu dugu. Euskadiko gizarte elkarrizketarako mahaiak eta haren agenteek egindakoa. Konpromiso honen helburua da herritarren aldeko herri ituna sortzeko prozesuan parte aktiboa izatea. Gure gobernuak ongizatearen eta erantzukizun publikoen eredu propio baterantz aurrera egiteko pausua eman du. Hori guztia, nola ez, beste sektoreekin lankidetzan. Zainketa eredu propio nahi dugulako. Horretarako, helburu komunak behar dituzten transizio politikak prestatu behar dira. Eta era berean, bere lan plana, eguneratzearen ondorioz sendotzen da, erronka demografikoak enpleguan duen eragina aztertuko duen talde berri bat sortzea, gazteen enpleguari buruzko itun baten oinarriak finkatzeko lana, 55 edo 50 urtetik gorakoa kontratatzeko programa berri bat bultzatzea.
Horrela protestei helduta Osakidetzako langileek protestak egin dituzte gaur goizean Txagorritxu gurutzetan eta Donostiako ospitalen atarian pairatzen dituzten lan baldintza eskasak salatzeko eta Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailari berehalako irtenbideak eskatzeko. Salatu dute osasun publikoaren arazoak egiturazkoak direla eta berehalako konponbide sakonak behar dituztela osasun publikoa benetako lehentasuna bilakatzeko. Osasun publikoaren desegiteren aurka protestak egin dituzte Araba, Bizkai eta Gipuzkoako hainbat ospitaletan. Osakidetzaren egoera larria ohartarazi dute eta arazoa egiturazkoa dela gainera. Lan gainkarga izugarria, prekarietatea, hautaketa eta horniketaren prozesuak oso motelak dira eta garapen profesionalaren murrizketa mantentzen da. Eta bestetik herritarrek zerbitzuak galtzen dituzte. Guretzat hau onartezina da eta horregatik mobilizazioak egiten jarraituko dugu astero, maiatzaren 2 egun greba egin arte. Beharginek bizi dituzten lan baldintza eskasak salatu dituzte eta Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailari berehalako irtenbideak eskatu dizkiote. Osasun Sailburuak jarrera berbera mantentzen du. Alde batetik Osakidetzako langileen lan baldintzak ez du negoziatzen eta bestetik legebiltzarrean gure osasungintzaren eredua aldatuko duten dokumentua aurkeztu du inorekin adostu gabe. Bien bitartean, Mingen Zupiria Jaurlaritzako bozeramaileak Radio Euskadin sindikatuei leporatu die Osakidetzari buruz gezurrak esatea. Hala azaldu duenez, sindikatuen mobilizazio legitimoak gorabehera, lakoa osasun publikoa babesten eta bertan inbertitzen ari da, eta ez osasun sistema privatizatzen. Sindikatuen hitzetan baina, Osakidetzak ez du beste planik murrizketak aplikatzen eta langileak ez dutzen jarraitzea baino. Egoera horrela, mahai sektoraleko sindikatuek maiatzaren 18 eta 19 bi greba egun deitu dituzte mahaiaren blokeoa, egoeraren larritasuna eta sailaren konponbide eza salatzeko. Horrez gain, osasun publikoaren aldeko herri plataformak Bilbon, Donostian eta Gasteizen larunbaterako manifestazioak deitu ditu. Zaldibarko auziari helduta ordea, horri buruzko saioa bertan behera geratu da auzitegietako grebarengatik. Zaldibarko auziari dagokionez Eusko Jaurlaritzaren 3 teknikarik Durangon deklarazioak egin behar zituzten, baina saioa bertan behera gelditu da Justizia Administrazioko langileen grebarengatik. Hala ere, Zaldibar Argitu Plataformako kideek elkarretaratzea egin dute atarian, taldeko kide den Gaizka Zabarte gertatutakoa asaltzen aritu da bertaratu direnei. Esanez, 3 urte eta 2 hilabete itxaron dutela Jaurlaritzako teknikariak epaitegian ikusteko eta badirudiela gehiago itxaron beharko dutela. Zabarteren esanetan Jaurlaritzak auzi horretan duen erantzunkizuna ez da teknikarien mailara mugatzen, gainera ez da lehenbiziko aldia deklarazioak atzeratzen direna, berez martxoan egitekoak ziren Geixer HPC ingeniaritza enpresako 5 langileren deklarazioak letra duen grebarengatik egunez aldatu behar izan zituzten. Greba horregatik ere urtarrian eta otsailean egitekoak ziren beste zenbait deklarazio maiatzaren 25 atzeratu dituzte. Eta ordea gizartarloko gaiei helduta festei erreparatuko diegu izan ere emakumeek Zeledon gorpuztu ahalko dute. Horrela adierazi du Gasteizko blusa eta nesken batzordeak aste honetan. Gorka Ortizde Urbina nork ordezkatuko duen erabakiko dute eta adierazi dute 5 urtez bai neskek eta baita ere blusek Zeledon izateko aukera izango dutela. Neska eta blusen elkartean udaletxeko kultura zinegotziarekin elkartu dira eta Zeledon berria aukeratzeko kontuan izan behar dituzten zehetasunak aurkeztu dituzte. Horien guztien artean azpimarratzekoa da pertsona mitikoa emakume bat izateari atea ireki diotela. Blusa eta nesken elkarteak aho batez onartu du Zeledon berria aukeratzeko prozesua. Gorka Ortizde Urbina azken aldiz izango da Zeledon eta 2024ko Gasteizko jaietan beste norbaitek jantziko du Zeledonen txapela. Elkarteak Estibaliz Kanto kultura zinegotziarekin bilera bat izan zuen eta Gasteizko pertsonai mitikoa aukeratzeko prozesuaren ibilbide horria aurkeztu zion. Batzordeak, berdintasun ordezkariek, zinegotziak eta gaur egungo Zeledonek parte hartu zuten bileran. Onartutako dokumentuak zenbait urratz biltzen ditu.
Besteak beste erabakiko duten eragileak nortzun diren, noiz hasiko da prozesua eta nola izango den aurkezpena. Horrekin batera zenbait bete behar zerrendatzen ditu. Kuadrilla bateko kidea izatea, EAEko hizkuntza ofizialetan zuzen hitz egiteko gaitasuna eta kuadrilla bakoitzak hautagai bat aurkeztuko du. Gainera, orain arte ez du inoiz emakume batek lekukoa hartu. Beraz, izan daiteke 2024ko Zeledon lehen aldiz emakumea izatea. Zaki dugu da, Zeledon pertsonaia izango dela orain arte izandakoa bezalakoa, eta barrutik doan pertsona edo izan daitekela edonor. Blusa eta Neska Komisioaren parte den edonor izan dezakela, errepresentatu dezakela Zeledon. Eta gaur egungo izenarekin, Zeledon izenarekin, jantziekin, eta bar. Aldatuko dena da, pertsonaia mantenduko da, eta aldatuko dena da, hori korpusten duen pertsona. Bestalde erabaki duten beste araua da ordezkaritza urteak gehienez 5 urtekoa izatea. Gauzak horrela, Gorka Urtiz de Urbinaren azken jaitziera urtengo jaietan izango da, eta litekeena da, hemendik aurrera ibilbide hori emakume batek egitea. Eta festak izpide ditugula, hasi dira Iruñeko auzoetako festak, baita ere bihar botako dute txupinazoa Sanduzelai auzoan asteburu bete egitaraguarekin, kontzertuak, kalderetea, erraldoiak eta garrikadantzak banan-banan auzo guztien festen desfilea martxan da Sanferminetara arte. Hasi da atzera kontua Sanferminetarako. Asteburu honetan Sanduzelaiko festak ospatuko ditugu Iruñ herrian. Auzo guztien artean lehendabizikoa da Sanduzelai kohetea botatzen, eta bere gibeletik auzo guztiak Sanferminetarako lasterketan. Egitarau oparoa 12.000 biztanle dituen auzoarendako. Aurten nobedade batekin, 2 festagune. Hortziralean txupinazoa. Larun batean auzoko kuadria guztiak kalderetearen bueltan bilduko dira. Eta egunoz, Jon, Katalintxe, Gartzia eta Maritxu erraldoiak auzoko, zoko, ume eta gurasoekin batera ezker eskuin arituko dira jirabiraka. Eta noski, arratsean kontzertuak. Nahi duenarentzat, gaua hurrengo eguneko goiza lagun artean besarkatzeko. Hala ere, Sanduzelaiko auzokideek auzoko besten antolaketan topatzen dituzten oztopo guztiak salatu dituzte. Izan ere, duela urte batzuetatik aintzin, auzo elkarteak antolatzen dituzten auzoetako festak enpresa pribatu eta irabazi asmokoak balira bezala tratatzen ditu Iruñeko udalak. Betiko auzoetako aldarria da oztopo gutigo eta laguntza gehiago ematea. Eta Sanduzelaiko festak txantreari luzatuko diote lekukoa datorren asteburuan. Hasi da auzoen karrikadantza uztailera arte. Eta gizarte arlotik, kultur arloarekin zerikusia duten kontuei helduta ostegunero legez zitatugu gaurkoan ere pantailan aurrean musika zuzenean saioa ikusteko. Koldo Otamendi aurkezla du kameraren beste aldean xehetasun gehiagorekin. Eguerdion, Koldo. Eguerdion, Karol. Tira, konta iguzu zerekin topatuko gara gaurko saioan? Gaurko musika zuzenean telebista saioan Zutagar talde izango dugu protagonista. Eibarko taldeak disko berriatea zuen pasaren neguan eta diskorren inguruan arituko gara Xabi eta Aitorrekin. Ibilbide luzteko taldea dugu Zutagar, diskografia oparoa badu taldeak berak. Hala ere, zer proposatzen du, ez? Aipatu duzun diskoak ez, Alarma izena du, estudioko 10. emaitza da, okerrez banabil? Bai, alaxe da. Zutagar taldea 1988 urtean sortu zen, aintzindariak izan ziren euskaraz egindako heavy metalean, eta geroztik etenik gabeko bidea osatu dute. Kontzertuak milaka izango dira segurazki, esan bezala estudioko 12 disko, zuzeneko hainbat, eta oraindik orain taldea osasun honean dela esan daiteke, diskoak argitaratzen jarraitzen du, eta Alarma disko honetan badago nolabaiteko sustraietara itzuli bat, ez? Taldearen lehen garaiko doinu horiek berreskuratu dituzte, lehen garaiko eragin horien zertzeladak nabili disko berri honetan ere, eta era berean ere disko bakoitzean bezala badira territorio berrietara salto batzuk, ez?
bizi-biziri dagoen taldea da Zutagar, oraindik ere esan bezala diskoak argitaratzen jarraitzen dute, kantu oso klasikoak dituzten arren, beti ere kantu berrien bila. Ez gainera irudietan ikusten gabiltza, nola taldeko sortzaileak izan dituzuen mintza lagun, nola moldatu dira edo zer gehiago kontatu dizuete? Bai, Xabi eta Mikel, Xabi eta Itorrekin ekartu ginen entxegu lokalean, eta luz eta zabal aritu ginen, bai taldeaz, bai berriki burutu zuten 30 urteko kontzertu biraz, eta bai pandemia nola eragin duen taldean, ez? Disko hau berez, atera barko luke egoera normal batean, 2020-2021 urtean, eta azkenean, kasi 2 urte berandugo atera da, ez? Taldeari kosta egin zaio, pandemia egoera honetatik ateratzea, askotan aipatu izan dugu pandemia kolpe oso gorri izan dela musika talde askorentzako, baina batez ere Zutagar bezalako taldeantzako, ez? Musikalki metal eremuan kokatzen da taldea, erritmo gorretan dator, eta pandemiak talde guzti hauentzako asko zaildu zuen bai jotzea, eta bai entzaiatzea eta kantu sorkuntza ere, ez? Esan daiteke Zutagar sustraietara itzuli dela eta oso disko potentea osatu dela taldeak, dagoeneko 12 dira estudioko lanak, 2 ordu jotzen dituzte zuzenean, eta hala ere beti ere kantu berrien aldeko apostu egiten dute, ez? Eta kasu honetan aipatu behar da nola taldeak ja abiatu duen kontzertu bira, eta kontzertu bira honetako kantu zerrendan Alarma diskoko 8-9 kantu jotzen ari dira, ez? Eta hori asko da Zutagar bezalako talde mitiko batentzako non oso zaila duten kantu tipikoak eta mitikoak kantu zerrendatik. Ez, gainera hor kuriositate bezala ere orain gutxi ez herri urratseko kantua zabaldu dute, eta horrez gain zuzenekoak ere aipatu dituzula, non ikusialko ditugu aurki? Bai, alaxe da, herri urratseko kanta burutu du Zutagar taldeak, maiatzean ospatuko den festan ere ariko dira zuzenean, eta bide horretan kontzertuei dagokienek lehen 2 geltokiak asteburu honetan izango dira, Bilbon ariko dira, Santean 27 aretoan, eta Donostian Intxaurrondo kulturetxean. Maiatzean ere izango da taldea zuzenean ikusteko aukera, eta bide horretan herri urratsen ariko dira, Orozko Rock jaialdian ere, eta bai eta Atarreako Toten aretoan ere. Uda ere bero izango du taldea, baina oraingoz horiek dira hitzartu dituzten emanaldiak. Taldearen bueltan gehiago jakiteko adi izango gara gaur musika zuzenean saiora, koldo esker mila gurekin tarte hau konpartitzarren urrengora arte. Eskerrik asko zuei, mila esker. Eta horrela iritsi da gurean gaur magazinaren lehenbiziko atalaren bukaera, jarraian elkarrezketa nagusiarekin bueltatuko gara. Gaurkoan Josu Etxaburu izango dugu gonbidatu nagusi gisa gure eskuko bozeramailea. Laster arte. Got
12:30 direla iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta hortarako gaur gurekin Josu Etxaburu gure eskuko bozeramailea dugu, ondo etorri gurera. Eskerrik asko, gonbidapenagatik. Eta hasteko ezer baino lehen bazorionak gure eskuri, izan ere aurtengo urte honetan 10 urteko ibilbidea, betetzen du, erabakitzeko eskubidearen aldeko apustu eta egitasmo honek. Beraz, gainera badakigu ere justu asteburu honetarako horri helduta nazioarteko konferentzia bat baduzuela eskuartean, hala ere horri iritzi aurretik galdetuko dizutean, nolako balorazioa egiten duzuen, azken 10 urte hauetaz, agian zer nolako aurrerapausoak eman diren gizarte mailan. Bai, batetik eta bestetik jasotzen ari gara zorion mezu hori, ezta? Eta gu martxan jarri dugu, hausnarketak jarri du gure esku 10 urte baino ez, baina benetan elkarri eta elkar zoriontzeko unea izango da gure eskuk premiarik ez duenean euskal gizarteak. Hori bai izango dela benetan ospatzeko moduko eguna. Eta nahiko genuke urrun baino lasterrago izatea, kontu hori, eta bien bitartean, ondo dakigun moduan, beti lorpenetara atxikitzea oso horreza izaten da, baina lorpen horietara iritsi behar da konbentzimentuz, eta batipat bidean eta bitartean lana eginez. Eta nik esango nuke 10 urte hauetan gauza asko mugitu izan dirala. Jakin badakit egon daitezkela kontrako diskurtsuak ere, esaten 10 urte pasatu dira eta ez dugu ezer aurreratu, eta bar, ez naiz izango ni sinesmen hortakoa. Zan nahi dut, duela 10 urte euskal gizartea modu batekoa zan, giro eta egoera batetik gento zen. 10 urte hauetan gure esku, beste askorekin batera, baina gure eskuk ere bere ekarpen bat egin du erabakitzeko eskubidea modu naturalean gizarteratzeko eta garai batean arantzatxua zen gai bat mai gainean jarri eta lasaitasun osoarekin hitz egiteko alde naiz kontra. Eta bide batez ere saiatu izan gara gizartean naturala den elementu hori gure ordezkari politikoetan eta erakundeetan ere hori ere natural landu dezaten eta natural astertu dezaten kontu guzti hori. Beti ere gogoratuz, duela 10 urte jaio ginala fikoan, ez aldarrikatzeko erabakitzeko eskubidea eta bai ostera gauzatzeko. Eta horregatik diot, gauzatzen dugunean hori bai izango dela zorioneko eguna, ze euskal gizarteak bere hitza eta erabakitzeko eskubidea egikaritzeko aukera izango du, eta horretan gure eskuk euskal gizarteari eta euskal herritarroi eskerrak eman eta agur esango dugu. Bai, ez da, azken finean euskal gizartea bera bai izan da ez, 10 urte hauetako protagonistateriko bat, eta hor zeharka ere aipatu dituzu erakunde publiko, politikoak, zentzu horretan ez, elkarlan horrek ere eman du? Bai, eta gainera begibistakoa da, esan edut hori uka ezina den elementu bada. Nabarmena da gure esku 10 urte hauetan ekimen diferenteak egin dituela, guztia koloretsuak eta alba da burujabetza prozesu hau irripar zabalenarekin eta naturalenarekin eta zintzoenarekin egin da, eta egia da ostera, baita be, eta guk alaxe sinesten dugu behintzat, egindako hainbat eta hainbat ekimeni esker etorri izan diralakero beste erakunde batzuetan hartu diren erabakiak. Izan akordio politikoak, edo izan duela gutxi Eusko Legebiltzarrean hartutako erabakitzeko eskubidearen alde, ez da? Beraz, gauza hauek sinestuta gauda ez direla gertatzen baielako, ez da? Hau da, ateratzen dira, hain zuzen, Euskal Herritargo bat eta Euskal Herritarrok aktibatuta gaudelako eta bultzatzen dugulako hori horrela gertatu dadin. Eta uste dugu bidea hori xedala. Ez, eta hor tartean fiko babera aipatu duzu, ez da kasualitatea ez, larun bat honetako ekitaldia edo batzarrandi hori bertan izatea ez, itxasargia ez da bai da mamitzen aritu zarete orain artean ez, oraindik ere larun bat horrela begira ez, bada hor beste eztabaidarik pendiente, baita emaitzak ere ala ere orain artean ez zer eman du? Iruditu zitzaigun, 10 urte ez dira egunero betetzen, hori ere egia da,
Eta momentu egokia izan zitekeela geldiunetxo bat egiteko. Baina sarritan esaten da moduan ez analiziaren paralizian geratzeko. Hau da, aztertu dezagun, zer den balekoa, ze egia da baita ere, eta azpimarratu behar da utxetik ez gatozela. 2013an jaiozan, ekainaren 8an, gure esku. 2 urte geroago, eskura prozesua martxan jarri gendun, esaten, herri ekimen hau nola antolatzea nahiko genuke, ezta? Eta oraindik hainbat elementu eskura horietan agertzen diranak balekoak dira gaur egun. Baina ezin dugu ahaztu ere eta ezin diogu buelta eman eta beste nonbaitera begiratu, esaten dugunean, azken 10 urtetan Euskal Gizarte asko aldatu dela, eta Euskal Herritarrok ere asko aldatu garela, eta militantzia ereduak asko aldatu dirala, da atxikitzeko moduak asko aldatu dirala. Beraz, behar gendun, ziurgabetasun egoera hauetan, ezta? Eta horregatik, iruditu zitzaigun kontzeptua, itsasargiaren kontzeptua interesgarria zala, ez? Argia. Eta argi hori aurkitzearena, helburu nagusia itsasargiarena da, eta izango da, datozen urteetako gure eskuren norabidea zehaztea, eta lanildoak zehaztea. Eta nik uste hor lan, desenteko lan eta lan oso txukuna egin dala. Ze metodologikoki saiatu izan gara hausnarketa kolektiborako guneak sortzen, hiriburutan, eta eskualde buruetan eta bar. Gero, norbanako moduan, gure eskuren plataformatik, plazatik, bakoitzak bere ekarpenak egiteko aukera izan du, eta gero, eskertu behar diegu gainera, gurekin kafe bat hartzeko gonbitea onartu digutenak, eta euren kanpo begirada eskaini digutenak. Eta guzti horrek, osatu du bizka bat, itsasargia dokumentu horietan agertzen diran 11 atal diferente gure eskuren norabide eta lanildoak zehazten. Horren emaitzak larun batean bertan egingo dituzue publiko, ez da, oinarriak ala ere ez, hortxe izango dituzuea da markatuta. Ba, ira bat, ze duela 10 urte aipatzen gendun herri bat ginala, herritarron garaia dala, eta erabaki nahi dugula. Eta 10 urte geroago, bakaso guri behintzat ez zaigu ezer iraultzaileagorik eta berriagorik bururatu hori berrestea baino. Eta 10 urte geroago esatea ez. Jarraitzen dugu herri bat izaten, jarraitzen dugu herritarroan garaia izaten, eta jarraitzen dugu erabaki nahian. Beraz, hortik abiatuta, bai berretsi ditugu hainbat lan lerro, esate baterako, Euskal Herriari, hau da, 7 lurraldei begirako proposamena dala gure eskuk proposatzen duena, proposatzen diona Euskal Gizarteari. Jakinda esatea errezagoa dala egitea baino, hori ere egia da. Ez dut uste inolako ariketa nostalgikorik egin dugunik, eta bai aurrera begirako ariketa bat. Eta gainera, plazaratuta garatzeak eta egikaritzeak dituen arazo guztiak. Baina aldi berean, esanez, gu prest gaudela langintza horretan aritzeko. Eta gero badira beste lan lerro batzuk ere interesgarriak, nazioarteari begirakoak, esate baterako, eta hortik dator fikobako ikusmira baita be, nik uste dugu denetatik ikasi behar dugula, burujabetza prozesu guztietatik, eta gero badago beste elementu bat ere plazaratzea gustatuko litzaigukeena. Eta da, izenburuak berak adierazten du, nolabait, 10 urte baino ez. Eta horrek adierazten du burujabetza prozesuak prozesu dirala. Eta gustatuko litzaigukeela azkar batean egikaritzea, baina kostatuko dala, bai? Kostatuko dala. Beraz, badira elementu batzuk interesgarriak gure ustez hor, eta gero gureak diran propio diranak, ez? Euskal Herritarrak aktibazioa, alduntzearena, antolaketarena, eta bar, nik uste hortik joko dugula. Baina aipatu zu nola importantea baden bide horretan, ez? Iturri ezberdinetatik edatea, eta zentzu honetan, ez? Orain honetan nazio artera begira jarriko zarete, eta hor besteak bestez mainguru zentralei errepatuta bada lehenbiziko bat, ez? Lurralde gatazken konponbidea Europako eremuan izena daramana. Zentzu horretan, ez? Zer da, azpimarratu gura duzuena lerroburu horri begira? Nik azpimarratuko nukeena da, era bat lerrokatuta datorren ideia. Eta da, burujabetza prozesuek, datozen urteetan emango diren burujabetza prozesuek, nazioartean ere jokatuko dirala. Eta horretan, argitasun legearen bidetik, edota koiuntura desberdinak sortuko dituzten abagaduneetatik, ikasteaz aparte, geure buruak ere prestatu behar ditugu,
estenario berri horretan, Euskal Herriak ere ahots propioa izan dezan. Beraz, kanpora begira baldin bagaude, eta kanporako begira da hori, baldin badaukagu hain zuzen horregatik da. Uste dugu, Europak momentu honetan duen egiteko modua, hau da, barne gatazkatzat jotzea, estatu baten barruan gertatzen diren, Kataluniarekin edo gurekin edo gallegoekin gertatzen diren horiek, momenturen batean doktrina hori aldaarazi behar dugu. Eta argitasun legearen bidez, edo sortzen diren beste tresna batzuren bidez, argitu, nolatan herri bateko sujetu politikoak diranak, euren etorkizuna erabakitzeko zer nolako baldintza betze behar dituzten. Eta baldintza horiek betetzen badituzten, onartuak izango dirala. Beraz, beste Europa baterako bidea irudikatzen hasia gara. Gainera, gero bigarren mainguru zentral hori badago bideratuta ez, prozesu horretan herritarrek zer nolako aktibazioa duten erreparatzeari ez, zentzuertan ze joera ari dira gailentzen? Aitortu behar da globalizazioak kalte desentekoa egin diola baita ere esparru eta adar askotatik ekimen kolektiboetara biltzearen ideia hortara, ezta? Egia da gerozta norbanako tasun gehiago duen gizarte batean garatzen ari garela komunitateak, eta ostera gure aldarria beti da, eta jakin badakigu, uraren kontra gabiltzala. Eta gainera jakin badakigu, guk nahiko genuken besteko jartzunik ere ez duela estatus politiko berriaren eztabaida honek, eta tarteka agertzen den gaia badala, eta beti eskertuta, baina ez nahiko genukeen besteko indarrarekin. Beraz, guzti horrek pixka bat sortzen duena da, zailtasun hori. Baina ostera, behin hori aitortuta, dorren irteera zein da, hau da, desesperantzan habitatzea, desesperantzan jarraitzea, eta gure mesua hain zuzen esperantza mesua da. Eta gure mesua da esaten, begira, nik uste denok bat gatozela esaten dugunean egingo dugu, ez? Sinesmenetik datorrena, egingo dugu. Perfecto. Eta egiten dugunean ospatuko dugu. Baina egin behar dugu, bai? Eta bitartean, eta nik uste prozesuaren garrantzia hortxe dagoela, ezta? Bitartean zer egiten dugun. Eta gure naia da bitarte horretara aldan eta Euskal Herritar gehien ekartzea, aldan eta Euskal Herritar gehien ahalduntzea momentua iristen denean. Denok jakin dezagun momentu horretan zer egin behar dugun. Eta horretan justu bada itzordu importantea beraz, ez, orain hitz egiten gabiltza nau, hor, ikuslei mezua zabaltzaren ere, aipatu zuen nola, gomiatu zuen jendea izena emateko aurretik, ez? Bai, eta oraindik izena emateko aukera guztiak daude, eta nahiko genuke fiko batetzea, nahiko genuke, bai? Eta hor elkartuko garenok, nik uste hor izango dela inflexio puntu bat, alaxe planteatu dugu, oin dela 10 urte Euskal Herritarrak deitu genituen fiko gara, gure eskuren sorrerarako, 10 urte geroago itxasargia bide edo tarteko berriro Euskal Gizarteari eta Euskal Herritarrei dei hori luzatzen diegu, baina ez bakarrik egun bakar batean gurekin egon daitezen. Ze egia da, bagatoz 300 mendi argistatzetik, badugu uztailaren 1, 2 eta 3 anturrarekiko, hainbat proposamen eta egin behar, baina baita ere jendea bitartean behar dugu. Eta nik uste, zabalduko dugun mesua hori ere badela, ezta? Burujabetza prozesuan denok garela katebegi eta bakoitzak baino ezin duela bere lekua bete. Eta horrekin ere badago lotuta ez, babestu duzuen Larunbateko bigarren deialdi bat ez, baina nola azterketak euskaraz eta euskari jartzen zaizkion ez traben aurka egingo den mobilizazioa gure eskutik horri nola erreparatzen diozue? Gure eskutik erreparatzen ari garena da, burujabetza osoa ez izateak sortzen dizkigun burukominak. Haserreak, ulertezinak,
eta gainditu beharreko harresiak. Beraz, gure eskuk datozen urteetan ere bide hori hartuko du, eta da, hemendik kanpo hartzen diren hainbat eta hainbat erabakik, nolatan euskal gizartearen garapenari eta euskal herria izango dan horri eta garen horri kalte egiten dion. Beraz, gure diskurtsoa bada burujabetza osoaren nahi hori, eta bitartean egingo duguna da gure burujabetza oso hori igatzen, mosten, kentzen, arresi bihurtzen dituzten guzti horiek salatu, azken batean, euskal gizarteare konstiente izateko, badirala burujabetza materialarekin zerikusia duten hainbat eta hainbat elementu, gure ekarpena estatus politikoaren zera hortatik izango dela, baina burujabetzarena datozen urteetan, eta gaur da eguna ere, eremu estrategikoa dela. Eta oso ondo dagoela bakoitzak gure borrokak egitearena, baina borroka partekatua izan behar dela. Eta horrekin lotuta ere badago, injustu, Udaberriko portatik bueltan garela, horiek ere eman dute zer edo zer, eta hortartan izan dugu aberri eguna bera, guztizko deialdiak izan dira, batzuk alderdi politiko deitutakoak, bestatzuk deialdiak elkarrekin ospatzera, bestak beste Donostian izan zinen batera ekimenak deitutako hitzordu horretan, esango zenuke, eta lehentxeago ere aktibazioaz aritu garela agian badu lotura, aberri egunak oraindik ere balio duela lotzeko, euskal herritarrak norabide berera begira? Elementu interesgarria dela, iruditzen zaigu, bai? Eta gainera, bertako leloarekin erabat bat egiten dugu, ezta? Bagara, badugu, eta gogoratzen naiz, bertan baita ere beste ideia bat plazaratu nuela, gehitzen esaten eta bada. Bada garaia, baita ere, honetan beste urrats bat aurrera eman dezagun, hitzegin dezagun hitzegin beharreko guztia, baina bada garaia, zesarri askotan gainera erabakitzea eta bar asko lotzen da gure eskurekin, baina gure eskutik izaten duguna da, gure eskuk igual hori plazaratu egiten dugula, oraintxe egiten ari garen moduan, baina hori euskal gizartearen gehiengo baten nahia dela. Beraz, euskal gizartearen gehiengo nahia baldin bada, argi dago bagarela, argi dago badugula indarra, baina baita ere argi dago badala garaia urratsak benetan esatetik egitera jauzi hori eman dezagun. Eta Donostian bakarrik ez, Elorrion ere izan zara azken astutan, kasu honetan gaztez inguratuta, burujabetza izan duzue izpide, eta hor, nola ikusten dituzu gazteak eurak ez alako gaien bueltan? Lehenengo eta behin, eskertu beharra dago, horrelako ingurutan egotearena, eta gonbidapena jasotzea eurekin partekatzeko. Nik uste oso interesgarria izan zela, eta gainera bertan alaxia azaldu nuen, ez ezala izan aurreneko aldia elkarri begiratuz burujabetza prozesu ez hitz egiten duguna. Eta nabarmena da, balekoa izan zen, pixka bat ikusteko gazteen inguruan burujabetzaren bide hori nolatan irudikatzen ari diren, eta nik uste oso interesgarria izan zala baita ere, edo hala pentsatu nahi dut, eurentzat ere, jakitea pixka bat gure eskuren burujabetza prozesua nola irudikatzen ari gara. Ze egia da, entzulegoaren batazbesteko adina 19-20 urtetakoa izan da gure esku duela 10 urte jaio izana, galdetu nuen, ea gure esku esan da zer datorkien burura, eta baziran esan zutenak jaia, baziran esan zutenak gizakatea, eta bateko naiz besteko, baina asko gurasoekin eta hurbildu izanak, ez da? Eta mai gaineratu nuen beste ideia bada, lehen aipatu duana, borroka guztiak datozen lekutik burujabetza klabeetan ze ondo, baina estrategia bateratu bat behar dugula, herri gisa aritzeko, herri erronka horri aurre egiteko,
Eta alde hortatik, saiatu ginen azan, gure esku zein pantailatan dagoen momentu honetan asaltzen. Ikuste ezkertu zutela, eta gonbite hor geratu zen, elkarrekin lanean jarraitzeko. Ez da aritu gara nola gure esku 10 urte, baino ez, eta beraz prozesuak oraindik ez aurrera begira jartzen gaitu, eta hor badira bai ala bai klabeak ez, gaur eguneko belaunaldi gazte horiek. Bai, eta hor arrisku handi bat ere badago. Bueno, arrisku diferentea daude. Arrisku nagusiena da gehiagizko lubakiak, bai? Hau da, bakoitzak oso beretik aritzea eta ikusmira estrategiko hori galtzearena, sarri askotan galdetzen diet, eta nola motibatu jendea, ezta? Eta motibatzeko moduak badira norberak etxetik dakarren motivazio hori, ezta? Ze nahi ditugun gauzetara ederki asko atxikitzen gara, baina gero atxikitzeko ere, nik uste Euskal Herritarroi eta Euskal Gizarteari estrategia bateratu bat eskaini behar zaigula. Eta horrek ere ilusioa piztu dezake. Eta zen, ara, ez? Denok ari gara burujabetza ekimenetan da burujabetza utuak egiten, halako Euskal Herri bat irudikatzen ari gara, lotuko natzaio, bai? Proposamen honi. Eta arrisku nagusiena da belaunaldiok elkarri begiratu eta elkarrekin hitz egiten hasi behar gara. Jakin da, egiteko moduak, esateko moduak, asaltzeko moduak, desberdinak dirala, ala beharrez, alaxe izan behar da. Baina horrek ez du kentzen, oinarrian dagoena jokuan ez dugunik partekatzen. Eta hortik abiatu behar gara. Eta horretarako kontua ez da jende gaztea zaharrago garen non egiteko moduetara erakartzea, ez? Gazteek zilegitasun osoa dute. Eta hala izan da, eta hala izango da, euren estrategiak egiteko moduak eta baina partekatu behar ditugu. Bai? Partekatu behar ditugu. Inolako inposaketari gabe, baina partekatu behar ditugu. Ez horretan urratsgehiago ematen diren. Eta gaizlatuta martxan da inoiz egin den ikurrinik handiena sortzeko finantzaketa kolektiboa, ez? Hau, talentxago ere aipatu duzu, ez? Nola Frantziako turra, Euskal Herriko lurraldean abiatuko den, 3 egunez Euskal Herria beraz zeharkatu egingo du, beraz, konde guzu ez, zer duzuen esku hartan ez, oraindik ere enteratu ez denarentzat. Enteratu ez denarentzat, esan uztailaren 1, 2 eta 3 turra gurean izango dela, eta zehaztasun gehiago esan da, 3 etapak Euskal lurraldeetan emango dirala. Ze norbaitek pentsa dezake aurreneko 2 ematen dirala EAN eta 3. ostera Frantziara pasatzen dela. Bidasoaren bestaldean Euskal Herritarrak eta Euskal Herria bizi da. Beraz, 3 etapa horietan bat egiten dugu hor beste leku batzuetatik eta egindan deialdiarekin, hau da ikurrinaren simbologia hori erabiltzearekin, eta ari gara hor ikurrinari berea ematen, baina egin nahi duguna da ikurrin uholdea sortu, esan nahi dut. Erra xamarra izan daiteke, irteeran, Bilbon, jende andana bat elkartzea, baina ez dugu nahi hori bakarrik. Nahi duguna da, 3 etapa artean, hartzen diren irudiak, aipatzen dan mesua, etengabea izatea. Ikurrin uholde hori sortzea, bidasoatik harago ere. Hori da elementu bat, eta bigarren elementua da ikurrin handiena eta crowdfundingaren bidez, hor diru ekarpen txiki handi edo bakoitzak alduen bide hortatik, aukera dago gero ikurrin horretan norbere izena agertzeko. Ze ona, ezta? Eta ikurrin horrek hartuko du bere dimentsio ederra, eta norbere izena bizena gorri berdean joango dira, ze zuriak eramango duen leloa izango da Basque Decide, Euskal Herriak erabaki. Eta hori, saiatuko gara leku estrategikoetan lekutzen, izan turreko helikopteroak hartuko dituen irudiak, edo izan gu geu sortuko ditugun edukiak, baina adierazteko nazioarte osoari, hemen badela herri bat,
bidasoaren bi bazterretan bizi den herri bat, erabaki nahi duen herri bat, eta temati jarraituko duena burujabetza osoaren prozesu hori bururaino eraman arte. Beraz, ez, horretan parte hartzeko deia ere zabalduta, bukatze aldera, bueno, ez, ikusi zintugun urte hasieran, otsailean okerrezuan nabil legebiltzarrean, eta martxo bukaeran iritzi zitzaigun lerro gura bera, ez, titularra nola EAJaren, Euskal Herria Bilduren eta Elkarrekin Podemosen aldeko botoei esker errepublikaren bidea irekitzea eta erabakitzeko eskubidea aitortzea babestu duen Eusko Legebiltzarrak, ez, nola baloratzen duzu hau? Bertan izan ginen, eztabaida jarraitzen, interesgarri izan zen oso, hau da, erabaki hartu zutenean, eta nik esango nukena da labur-labur esan da, iradokitzeko baita ere prozesuek zer nolako garrantzia duten, ez da? Ze bestela, batzutan pantaila batzuk eta galdu egiten zaizkigu bidean. Gogoratu behar da, 11. bidez, pandemia aurretik, 4 egun aurretik, gutxi gora bera, abian jarri gendula sinadura bilketa bat. Sinadura bilketa horretatik, 25.000 sinadura jaso, eta gero Arantzazoko adierazpen bat lotu zitzaion. Eta guzti horrekin, Eusko Legebiltzarrera abiatu ginen, eskubide eskaera baliatuz, eskatzeko guzti hori hartuta, ainguraketa moduan edo helduleku moduan hartuta, eskatuz legebiltzarrari tresnak sortzeko. Tresnak sortzeko, hain zuzen Euskal Herritarrok erabaki dezagun. Hortik etorri izan gero, hain zuzen, aipatzen duzun adostasun kontu hori, nik uste 75 legebiltzarkidetatik 58, hau da, 177 erabakitzeko eskubidearen aldeko autua egitea, beste mugarri bat dela iruditzen zaigu. Norbaitek pentsa dezake baita ere bakarrik deklaratiboa dela eta horrek ez karamatzala inora, guk ez du guztiago horrela denik, baina baita ere, justu momentu horretan ez genduna zan, eskertzen dugu eta hartutako erabakia bere horretan balioan ipintzen dugu, baina ez da nahikoa. Bai? Jarraitu behar dugu lanean, hain zuzen, orain onartu dena, 177ak Eusko Legebiltzarrean, baiezkoa eman dion hau, garatzen eta egikaritzen. Hori da gure mezua honetan. Bai, ez da nire legebiltzarretik aurrerago, harinago ere parkatu ez, iritzi izan zaizkigu erabakitzeko eskubidearen aldeko ahotsak, ez alare, esaten duzu bezala bada, babesik eta handiena jaso duen unea hau. Beraz, orain epe laburrean ez, esan bezala ez da nahikoa, espero da mugimendu berririk? Nik uste deno gaudela jakitun, hauteskunde garaietan gabiltzala, bai? Eta mugarria bera garrantzitsua da. Orain egia da, seguruenik, batzuk eta euskal gizarteak ere, hein handi batean, burua beste leku batean daukala, eta guk erritmo horiek ere onartzen ditugu. Konforme. Baina, ezin duguna da, hauteskundeak direlako, edo ez dakiz zer gertatzen delako, atzeratzen joan. Erabakitzeko eskubidea premiazko elementu bada. Eta premiazko elementu hori egunero ikusten ari gare moduan, lehen aipatzen gendun, larun bat atxaldeko, ez, Baionako manifestazio hori. Eta etorriko dira oraindik beste elementu batzuk burujabetza osoa ez izateagatik kaltetuko gaituztenak. Beraz, egunero erakusten ari dana da, benetako premia duen elementu badala. Beraz, batzuk eta besteok, agenda diferenteak eta modu paraleloan kudeatzeari ekin beharko diogu, burua leku bakar batean jarri ordez, honi ere bidea emateko. Zeguk, baita ere, gure adierazpen hortan esaten gendun, ze ondo 177ak babestea, erabakitzeko eskubidea, baina guk herritar moduan aurrera jarraituko dugu, bidea egiten.
Eta premisari horri iritsita, ez, zaten diateia, benutzi behar dugula elkarrizketa arrakastatxua suertatu dadila, ez, larun bateko ekimena bera, ez, bilkura hori, eta eskerrik asko zuri gaur gurekin tartetxau konpartitzarren. Eskerrik asko zuei, eta betiko moduan, deitzen diguzunean, hementxe izango gaitu zuen. Eskerrik asko. Naiz hori entzuteaz, eta orain segidan solasaldiarekin bueltatuko gara. Kantatu ezin gaur kantuan hauzun zara naiz gara. Gezik soilik izarak gaur kantuan hauzun orain bat gara. Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzun zara naiz gara. Gezik soilik izarak gaur kantuan hauzun orain bat gara. Zapean bildu duzu ahotsa, inork ez gaitu ezagutzen. Negua da, eta zu hotzik egiten. Leio ireki bat, zalantza guztiak argitzen. Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu zara naiz gara. Gaur kantuan hauzu orain bat gara. Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu zara naiz gara. Gezik soilik izarak gaur kantuan hauzu orain bat gara. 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 Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu zara naiz gara. Gainetik soilik izara gaur kantuan hauzu orain bat gara. Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu zara naiz gara. Gainetik soilik izara gaur kantuan hauzu orain bat gara. Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu zara naiz gara. Soilik izarak gaur kantuan hauzu orain bat gara. Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu zara naiz gara. Gezik soilik izarak gaur kantuan hauzu orain bat gara. Bueno, ni jara naiz, mengoa, Iruñekoa naiz, Mendillorrikoa. Pues gaur egun, badaukadan proiektua, bada orain guarten gorputzarekin lanean nago, gorputza irudi bezala. Peru dut izena, nor nahi zen ez da inoiz erresa erantzuten, eta esango nuke, kasu honetan behintzat, sortzailea, musikaria, kantaria.
hotza, dena grisa, dena lur, dena bizitza. Ordu bata pasata iritsi zaigu solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako gaur dut hemen nirekin Albo Banatan, Izar Castillo eta Marisa Barrena, ondo etorri. Bioi, eta eskerrik asko gurekin izatearren. Eta gaurkoan hasiko gara, baietz da, baietz legeaz hitz egiten, izan ere onartu berri da azkenean ez, PSOEk bultzatutako aldaketekin, baina hasteko analisia egingo dugu Inigo Aduriz, eldiario.eseko kazetariarekin batera, beraz, uste dut pantailaren bestaldean badagoela dagoeneko, kaixo? Kaixo, arratsaldeon. Guardion, bai, tira ez, aipatu dugu, bai bakarri da bai legearen erreforma gaur bozkatu dute, goizeko 9:00 eztabaida hasita, eta azkenean PSOE, PP, EAJ, Ciudadanos eta Juntzen botoekin iritsi zaigu, ez? Zer ematen du aritzera hau aurrera ateratzeko osatu den blokeak? Niretzako oso deigarria izan da kongresuan orain dela minutu batzuk ikusi dugun irudi hori, ez? Ze ikusi dugu nola PPko diputatuak egon diren txaloka, erreforma batera denean, nola ospatu duten beraien garaipen bat izango balitz bezala, eta nola aldiz PSOEk naiz eta erreforma honen alde bozkatu duen, nola ez duten txalotu, ez? Aurrera atera denean, ez? Eta nik uste dut argi gelditu dela, batez ere azkeneko asteetan, baina baita ere urritik, hain zuzen ere erreforma aurrera atera zenetik, zein den gobernuaren barne dagoen arrakala sakona, ez? Eta nik uste dut horrek erantzuten diola PSOEk gaur izan duen jarrera horri, ez? Duzu nola hau baden beste ez, arrakala bat eragin duen elementua, besteak beste ez, alderdi moreak ez araudiaren ardatza, nola onespena izatea ez duten aldatu nahi, zer dakar legearen erreforma berri honek? Gehien bat da berriro eskatzen zaiela edo eskatuko zaiela emakumei frogatu dezaten indarkeria egon dela, ez? Abuso bat gertatzen denean, edo bortxaketa bat, edo bestelako irainak jasotzen dituztenean, ez? Horregatik Unidas Podemosek ez zuen garbi ikusten aldaketa hau, eta, badirudi PSOEren helburu nagusienetako bat dela hemendik aurrera epaileek ezin izatea edo aukera gutxiago izatea zigorrak leunago izateko, ez? Badirudi zigorren jaitsiera hori epaile batzuek egin dituzten zigorren jaitsiera horiek ezin direla saihestu, naiz eta erreforma hau aurrera atera, baina bai posible izango dela ez izatea zigorroiek hain leunak, ez? Orain arte izan diren hain leunak. Unidas Podemosek proposatzen zuen, hain zuzen ere indarkeria agravante bat izatea, eta indarkeria gertatzen diren kasu horietan zigorrak garrantzitsuagoak izatea, baina arrakala nagusia da, hain zuzen ere hori, ez? Aurrera atera den erreforma horretik, biktimek berriro frogatu behar izango dutela epailearen aurrean indarkeria jaso duten edo ez. Bai ez, eta gainera ikusi dugu hainbat eta hainbat mobilizazio kaleetan ez, honen aurretik, legearen erreformaren beraren aurka. Zer suposatzen du gobernuak azkenean ez, gizartearen sektore handi bati bizkar eman izana, eta baita ere ez, azkenean teknikari feministek, legelari feministek ez, eta adituek ere ez, hone kontra agertu, eta entzungo egin izanak. Bai, egia da, alderdi sozialistak baita ere translegearen inguruan alderdi sozialistaren alde batek izan zuen jarreragatik
Momentu honetan ez daukala harreman egokiena mugimendu feministarekin edo mugimendu feministaren alde nagusi horrekin, ez? Hala ere, nik uste dut baita ere Irene Monterok esan duen bezala, eta baita ere Alderdi Sozialistako ordezkariek esan duten bezala, gobernuak aurrera jarraituko duela, ez? Eta neurriak onartzen saiatuko dela hemendik legegintzaldia bukatu arte, baina egia da mugimendu feministarekin edo mugimendu feministaren alde nagusi batekin hor tirabirak dauzkala Alderdi Sozialistak. Bukatzeko, ez, justu gaurko egunean ere, azken egunotan eztabaidarako eman duen gai bati bide emango zaio, badela etxebizitza legea, baina kasu honetan gobernuak berak ez bestelako bloke bat osatu du hau aurrera ateratzeko, ez, eta hor badira artean Euskal Herria Bildu, Unidas Podemos iu bera, eta baita ere RC, ez, zeren erakusle da hau, ez da, oso ezberdina baita blokeen eraketa. Erakuslea da Alderdi Sozialistak eta Unidas Podemosek nahi dutenean Eskerra eta EH Bildurekin akordioak lortzen dituztela, ez. Eta gainera oso deigarria da etxebizitzaren kasu hau, ze orain dela 2 astera arte PSOEk ezeztatzen zuen azkenean akordio horretan sartu dituen gai asko, ez. Adibidez, alokairuen prezioen txertatze hori, ez, edo limitazio hori, ez. Eta, nik uste erakusten duela gobernuak aukerak dituela neurriak investidurako blokearekin ateratzeko, eta badirudi bai investidurako taldeek eta baita gobernuko taldeek ere esaten dutela legegintzaldia bukatu baino lehen akordio gehiago lortuko dituztela talde hauekin, ez? Eta gobernuaren legeak egiteko gaitasun hori edo horrek aurrera jarraitzen duela, behintzat hurrengo hilabeteetan. Analisi honekin Inigo, hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker gurekin tartea konpartitzarren eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Tira ez, baiez, legearen erreforma horri helduta hasteko ez, aipatzen zuen Inok nola argazkia izan denez, PSOEko batzuk txalo ez egiten eta ordea PP alderdia pozik. Nik uste dut penagarria dela, ez da? Honetara heltzea, honetara heldu izana, ez? Lehenago ez akordu bat ere heltzeko gai ez izatea Eskerra, ez? Hori iruditzen zaite oso gogorra. Eta alde batetik PP-ren postasuna ulergarria da, ze azkenean berak hor markatu du edo bere kanpainan sartuta dago PP, eta gainera orain dela egun gutxi esan zuen, ez? Hemendik aurrera ni bera ateratzen baziran garaile, onartu diren hainbat lege, bertan bera geratuko zirela edo atzera botako zituztela. Orduan, hemen ikuste dut hasi dela ja beran gorputza hartzen, indarra hartzen. Esan nuena lehengo gunean, betetzeko bidean noa zelan bait. Orduan, niri iruditzen zaite penagarria benetan, esan dudan bezala, Eskerra ez izatea gai, Eskerra gainera gobernuan dagoen Eskerra, kiteak diren Eskerra, deritxora behintzat, eta onespenarena bertan bera ustea larria da uste dut, larria da. Eta beste alde batetik ikusten dut kanpaina baten ere sartuta daudela gaur egun, alderdiak. Nik uste dut adibidez, orain dela egun gutxi, Pedro Sánchez telebistan agertu zen, esaten barkamena eskatzen murrizketa delatan biktimak jasango duten tratuagatik, eta bueno, orduan, hori, kanpaina baten barruan dagoela iruditzen zait, goiti bera, ez? Gero, aipatu duena Inigok, Alderdi Sozialistako guztiak denek ez txalotzea ulergarria iruditzen zait, ez? Ez dut uste hau denek gustora hartuko zutenik, ez? Alderdi Sozialistaren barruan feministak egon badaude, eta betiko feministak ere, eta nik uste dut horiek agian zalantzak izango zituztela, edo agian ez direla doz egon. Eta, bueno, penagarria da,
esan dira bezala, lehenago ez heltzea, akordu batera ez heltzea, ez? Ez orain, hau martxan jarri aurretik, ez? Baina, bueno, aleginak suposatzen dut egingo zituztela. Arrakala batzuk lege honeri ikusi zitzaizkion edo ikusi zizkioten batzuk, ez? Arrakala batzuk legea onartu zenean. Eta hor, behar bada, hor egin balitz, alegin bat edo ez dakit hurbiltze bat, ez ginatekeen toki honetara helduko behar bada. Bueno, ez dakit asko pentsatzea da egian, ez? Bai, baina hor askoek ere esaten zuten nola ez dioten denborarik eman ere legearen ibilbideari ikusteko ea. Eta ez, amaitzeko ez, nik uste dut legea bera azkarregi hartu zela, ez? Prisaz egin direla, bai legea bera eta bai orain bigarren zati hau, ez? Konponketak edo akorde. Baina legea bera ere, pentsatzen dut azkarregi hartu zela, ez? Eta orduan, presak batzuetan gero horrelako emaitzetara eramaten gaituztela uste dut, ez? Alde batetik, guztizadoz hori presak egin zala legea, eta hau bai gertatu da nola bait trans legearekin, non ez da kontrajarrian jarri, hainbat kolektibo bi aldetatik egozana planteatzen, eta horren gainean, zen olako debatea egon zan, eta debate sano bat egoteko, eta isladatzen badugu bakarrik baietza dan lege horretara, niri deigarria egiten zait, hori PPek zelan txalotzen duen lege bat non baietz ematen du irabazi dauela, gaude hauteskunde garaia, hartzen dut puntu moduan, baina eski hauek ziren, aurreko legearen eta aurretik egon zan aintzindearen aurrerapena, esaten zutena, sinatu beharko zutela, baimen bat mantenduko zutenean harreman sexualak, besteko euren buruak, ze azken finean, zeo gertatzen bazan, epaile baten aurrean, izateko, eurak hartzen zuten txantza moduan, jokosa esaten da biena, baina ez da jokosa. Ez bado zulertzen gizon moduan, emakume batek desiatzen zaituela eta horrekin ematen dutzula baimena, berarekin harremanak jasotzeko, eta izateko, benetan, arazo larri bat dekozu. Alde batetik psikologikoki, eta beste aldetik deitzen dana patriarkatua, non baimentzen zaitu alako jarrerak aurrera eroateko, eta azken finean, zure gauzak zuk nahi dituzun moduan egiteko, eta bestearen, zentzu honetan emakumearen kontzientzia eta desioak kontutan izan gabe. Niretzako oso larria da, lege honen oso larriak iruditzen zaizkit, zergatik, pentsatzen dut infantilizatzen gaituela, tutorizatu egiten gaituela, paternalizatzen gaituela emakumeak, non ematen dau beti jarraitu behar dugula gizonen desioak, eta horren aramera menpe egon behar garela, eta jarraitu behar dugula eurek beti markatuko daben jokua. Hori alde batetik. Eta gero bestetik, baino larriagoa iruditzen zait, zelan, askotan, epaile baten aurrean jarri arren, aurpegia holan handitute, jartzen da kolokan bortizkeria egondanik, eta indarkeri hori egondanik, orduan lege honek, oinarritzen bada, zuk demostratu behar dozula indarkeria egondala, eta alako, sententziak ikusita, zelan aurpegia apurtuta, zelan masaia zendatu harik, eta laere kondenak izan dira leunagoak, zelan egingo dugu. Porque claro, ez bada orduan kolpedunak, psikologikoki, zelan demostratu benetan indarkeria da. Niretzako, lege honen moldaketa edo aldaketa horren gauzanetarako larriena da hori. Berriro, demostratu behar izatea, indarra egon dala, bortizkeria egin dala, berdin dio, porque markak izan arren, ez digut ezinezten. Berdin dio, eta libre gelditzen dira askotan, emakumeak forentzetik pasatuta, eta hainbat frogarekin, eta harrapatzen dira, hori, kontsentimiento, no, es que igual le gustaba. Jotzea edo ez dakit ja, no?
Dana dela, bai, guztiz ados nago, baina nik uste dut ala ere, zigorren murrizketak heldu dela gehiago, jendearen gana eta orokorrean, gizartera hori heldu da, hori, edo ondo azaldu delako, edo erreza delako saltzen, edo kopuruak erabili direlako, esaten baduzu 1000, hala ere, kezkagarria bada, esan edut, kezkagarria bada, ez du esan nahi horrek ez daukanik garrantzirik, badauka, eta nik dena dela ez dakit, faltan bota dut pizka bat, hemen biktimen iritziak, oso gutxi entzun direla, agian, niri behintzat ez aizkit heldu, biktimen iritziak, edo zer, nola sentitzen dute hau biktimak, ez? Hagoz gutxi entzun ditut, biktimen hagoz gutxi, eta behintzat zenbat euden, ez? Ez dakit eman zaien, haiek preste egon diren agotxa emateko, baina nik hori prozesu guzti honetan ikusi dut pizka bate, kanpaina giroa, alde batetik eta bestetik, kanpaina giroa, zuk esan duzun guztia onartuta, baina kanpaina giro bat ikusi dut eta benetan hori sufritu dutenen agotxak faltan bota ditute zer honetan. Ezken nik uste dut, azken finean, edozein lege biktima kolektibo bat, defendatzeko, nik uste dut, azken egoak direla beti. Azken finean egiten dabe, euren ideietara, pentsatzen dugu hau izango dela, baina ez, eta ikusten dugu adibidez, memoria historikoan zer gertatzen da. Adibidez, beste jartzearen, biktimak, azkenean ikusten dute nola bere beharrak eta bere erreparazioak, ze askotan egiten dira legeak eta ez dira erreparazio horretan oinarritzen. Eta biktimak izan garenok badakigu beharrezkoa dela. Eta ez dute egiten legeak hori adibidez bermatu dezan. Orduan, klaro, alde batetik, biktimaz beti azkenengoak. Gainera, mugimendu feministari berari ere egindako aholkuei ere muzin egiten bazaie, oraindik ere biktimak gero atzan geratzen dira, eta gero ere gero badira legeak, gero kontuan hartu behar da, nork jartzen dituen, edo nork aplikatzen dituen, eta nola aplikatzen diren, ez da hor, legelari feministek ere aipatzen zuten nola, epai batzuek erabaki dute, kopururik eta txikiena jartzea ez, hala ere, zuk orain ere, naiz eta handitu tartea, epaiak erabaki dezake zigorrik eta txikiena jartzea oraindik ere. Edo murriztea, edo sententzia firme izan ezarren, zuk egiten duzu errekurtzoa, eta orduan berantza doia zuek eta da gertatu dana aplikatu zanen lehen momentuan, eta larria da bebai, jarraitzen dugula horre abusu eta bortzaketaren arteko marra oso fina hori zehaztu gabe dago. Zer gertatzen da honekin? Botatzen dugu, esango dugu erantzunkizuna epaiarengan. Zer gertatzen da epaiarengan? Zenolako ideologia dakon arabera, berba ingo dau, de consentimiento sí, consentimiento no, eta ikusten dugu, aplikatuko da bela, minimoa baldin bada, emakume bat bortzatzeaz, 4 urte adibidez, eta zeo zer lapurtzea 5 urte baldin bada, aplikatuko dabe 4, porque emakumeak gara objektuak. Eta ez gaituzte kontutan hartzen orduan gara, hori, merkantzia. Eta gero badago beste, batzuetan epailearen gana heltzea ere, emakume askorentzat zaila dela, ez? Esan nahi dut, zu, basoaz zer gertatu zaizun esaten, demagune nik ezagutzen ditudan kasuak izan dira behintzat ertxantzara, ez? Basoaz ertxantzara, eta hori baina zer, eta ertxantzan ematen duten tratua bera, uste dut lotxagarria dela. Kasu batzutan, ez dut esango beti, baina nik zugertatu zait ikustea edo laguntzea emakume batzueri, eta esatea, baina zer dau. Eta baina aurkeztuko duzu, ez dakit aurrera egingo duen, ez ninot. Ja batago, epailaren gana, heldu horretik, hor beste muga bat, edo beste oztopo bat, beste horma bat. Eta hori da oso horra, zerbait gertatuta, joaten zarenean, norbaitekin joan da ere, joaten zaren, aurkezten duzun zure goera, lehenengo, ze tratu ematen duten,
Eta alba dute, hor moztu egiten dute, epaiaren gana heldu gabe ere, kasu batzuk, ez? Eta orduan, hori ere nik uste dut aipatu beharrekoa dela, ez? Claro, legean hori ez da egongo batuta, baina hori da oso larria. Hori da, ze azken finean adibidez, lege honek aprobetsatu alzeuan, esateko beharrezkoa dela jefatura guztia eta judizialki lotuta dauzen hainbat eragile, formakuntza derrigorrezkoa jaso beharko zutela genero indarkeriaren inguruan. Zurekin ados, nik joan naz hainbatetan biktiman laguntzen, eta gehiengoek ez daukate formakuntzarik. Orduan, zu izan behar zara, azken finean dakizuna, eta ziria sartu, alako, bera dago prest, aurkezteko, azken finean, kontraesana, poliziaren aurrean gertatzen dela. Eta ez hori bakarrik. Hori egongo litzateke lotuta formakuntzarekin, baina ze gertatzen den, epailearen gana, heltzen zaren enean, egin behar dozun bide guztia, ze dago biktimizazio bat, tribiktimizazio bat, porque kontatu behar dotzazu, ez dakit, niko goratzen naizen, 4 edo 5 pertsona ezberdinei, zer gertatu jatzun. Ez du balio, porque, claro, atestatua zelan egiten den arabera, eta zenolako detaileak eta zehaztasunak agertzen diren, horrek, eske balio beharko zan beste pertsonak irakusteko, el Ministerio Fiskal ez dakiz ere, eta epaitegira heltzeko, epaileak hartu dezala zure testigantza. Ez, zu berriro azaldu behar izatea, berriro bizitzea, gainera askotan zure erasotzailearen aurrean, zegero hori bebai ez da bermatzen askotan. Karo, ez da legez aplikatzen adibidez protekzio distantzia, ez da horatzen, distantzia agiri hori. Karo, eta alboan dekozu. 10 metrotara, zu erasotu zaituen pertsona. Orduan, klaro, zelan emakumeak sentituko gara alde batetik prest, bestetik konfidantzarekin esateko prozesua guztia, porque guk babesten dugunean eta akompainamendua egiten dugunean, lehenengo esaten duguna, ni behintzat, da, hau oso prozesu luzea da, eta askotan oso mingarria. Hemen egongo gara, zu nahi dozunera arte, baina pertsona bat salatzeko, emakume bat salatzeko, ez dakit, hainbat urtetan jasotako tratu txarrak, ez da egun baten altzatzen dala eta dino, pues venga, ya, porque bihar emango dozti eta ya, hau amaitu ingo da. Prozesua da brutala. Eta hori da violentzia berriro. Bai. Zen edo mekanismonik ez dena jartzen arintzeko. Eta honetaz, aparte, orain justu hauteskunde atarian aurkitzen garela Euskal Herriko alderdiei begira uste duzu, eraginik izango duela esaterako EAJ posizionatu izana PP eta bloke horrekin? Ez dakit noraino, ez? Alde batetik, ni ez enaiz harritu PNV edo EAJ horrekin joatea, esan ena horritu, ez azken baten hor ideologia beba dago, ez da? Uste dut ideologia beba dagoela, eta igual koherentea izan direla euren ideologiarekin, iruditzen zait, baina ez dakit, gero eragina izango duen, uste dut eraginik ez duela izango. Eragin erinot zerean, ez? Hauteskundetan behintzat eraginik ez duela izan guzti dut. Baina, eraginik berarikiko esan nahi dut, ez dut uste. Osa, dinozu negatibo. Negatibo, ez dut uste. Baina bai igual positibo, zezelan saltzen da bien arabera. Bai, izan daiteke. Eta, klaro, niri datorkit, porque, klaro, azkenengo boladan, aurretik zuke aipatu dozuna, hariniketan egiten ari direla gauzak, orain, bebai lotuta etxe bizitza legearekin, nola, berbaiten zuten, ahalmenak eta bar ezin zutela, ze Madrietik zetozela, baina aprobatu inda, eta berriro, bilatzen ari dute, zelan, eske Euskadin ezin dugu aplikatu, porque eske, klaro, eske zer gertatuko da alkile... Interesak, hori interesak, argi eta garbi. Historia da zelan salduko da bien. Porque es que, kea saltzeko gai dira, orduan ikusiko dugu. Gainera, momentu, lehen esan duen bezala uste dut denentzat, ez? Dena daudela kanpainan, ez? Eta orduan bakoitza bere opilari egiten diola zirri hemen, ez? Eta orduan, azkenean, kaltetuak
biktimak, emakumeak, azkenean nik uste dut orokorrean, kaltetuak. Eta ni horrek kezkatzen hau, ez? Horre da kezka nagusia, ez? Eta hemendik eta orain udal hauteskundea ditugu hurbilen, ez? Hori pasatu arte dana daude kanpainan. Eta orduan gutxien ardura txikien hartuko dutena da biktimena, ez? Oraintxe bidean irakurri dut, Iruñan gertatu dela bortxaketa bat asteburuan, eta zein gutxik alderdiek zein jaramon gutxi egin dioten bortxaketa kasu horri. Eta alderdien zerrenda zetorren, esker eta eskuinekoak, jaramonik bez. Orduan bakoitza badago, esaten da bezala entreteni duta, berean dago, eta orduan aipatu duzuna, presak daude gauza guztietarako. Eta pentsatzen dute gainera gauzak harin eginda, hobeto egingo dituztela, edo ez dakit, edo engainatuko gaituztela, eta agian lortuko dute gainera. Hori da txarrena. Eta, biktimez hitz egiten gabiltzala, ez? Begirada beste biktima batzutan jarrita ikusi dugu, ez? Azken astean ere, Espainiatik, agian Marlaskaren adierazpenetatik nola Guardia Zibil bat, ez? Kondekoratu edo maiaz igo egin duten, justu Zabaltzaren atxiloketako burua izan zena, badaukagu bideo bat eta ikusiko dugu eta helduko diogu. ¿A qué resolución judicial concreta, dígame fecha, juez, órgano judicial, el general Espejo está o estuvo imputado formalmente y se le formalizó acusación? ¿Acaso tienen miedo ustedes a que pueda testificar que cargos del Partido Socialista Obrero Español del gobierno de Felipe González fueron cooperadores necesarios en el encubrimiento de un crimen cometido hace ya 37 años en plena transición? Ha sido premiado un torturador, es así de claro. Lotza sentitzen dut, ez dut egoki ikusten. Azken irain honek berriz ere begiak ireki eta meskeriak zapuztu dizkigu. Eta gogorarazi egin digu duela 37 urte ginen puntu berean gaudela. Hots, inoiz botatzen utziko ez duten horma gotor baten aurrean. Ikusten dugu nola marraska izaten zuen, edo argudiatzen duen, ez denez auzipetutako pertsona bat, ez dela hor arazorik honetarako, baina karo, gero familiarrek eta esaten dutena badela, ez dago inputatuta, ez duzuelako ikertu gura izan nahi. Ikertzen ez bada, hori da Lourdes Argi eta garbi esaten duen, ez da ikertzen ez bada ezin askoa da norbait inputatze, hori hola da. Eta aipatzen duena, apurtezina den horma bat dugu aurrean, esaten du Lourdesek. Oso ondo babestuta dagoen arresi bada. Orduan, zer da, espada ikertzen, ez dago inputazio inorik. Eta zergatik ez da ikertzen, hori beste artxibatu egin zelako kasu hori. Artxibatu zen, okerrez banago, 1988ko urtean artxibatu egin zen. Orduan, zer gertatzen da? Ikertzen ez bada, eta ez da bakarrik ez dela ikertzen. Ikertu ez ezik,
gora egin duela, horreri beste maila bat eman zaiola gizon horri, espejo horri, ez da? Eta hori da oso gogorran ikuste dut. Oso gogorra, eta, Marlaskaren gandik etorrita, ez da harritzeko, ez da? Nik uste dute, gizon honek lotzaren, ez daukala, ez da inondik inora lotzarik, ikusi dugu beste kasuetan ere, bai Euskal Herrikoan, bai Melillan, bai beste kasuetan, ikusi dugu nolako jokabideak izan dituen. Dimititu ez du egingo, edo ez du egin behintzat, eta inork ez du kentzen bere postutik, ez da bakarrik ez duela dimititzen. Bera jarri zutenek ere, ez dute hain txartu ikusiko, ez dute kentzen, ez? Egin dituen gauzak eginda. Gero, horre agertu dena zera, ez? Bai EAJ-koak edo gero abeikoek esan dutena, torturatzaile bat saritu dutela, eta hori salatzea, behintzat, izpitxo bada, ez? Eta handuezak esan duena, ez da? Eneko handuezak esan duena, nik ez dute zalantzan jartzen berak esan duen, ez da? Benetan esango zuen, barrutik esango zuen, familiak hori eskertu egin du itxaropen ez dakit, ez? Lehiotxo hori, ez? Irekitzea, baina hortik aurrera ze gertatuko den, nik ez daukat egia esan asko gertatuko denik. Normala da, familiak hainbeste itxaron ondoren, edo beste borroka egin ondoren, horretare heltzea horri ez da, izpitxo horri heltzea, eta izpi horretan izatea itxaropen zer bat ez, puntu bat, baina ez dakit ez, nik ez dakit Marlaska horrek, nik ez dute gauza handirik itxaroten, Zala ere esaten duten, orain dela 37 urteko puntu berrean daudela. Gaude eta jarraituko dugu aurretik esaten ari ginen moduan, erreparazioan oinarritzen esten legeak burutzen badira, halakoak ditugu. Alde batetik, jakin behar dugu, eta Euskal Herrian oso ondo dakigu, zer izan zen gal, zer izan zen el Batallón Español de Liberación, eta badakigu nork agintzen zeuan. Porque aquí jendeak esaten du edo pentsatzen dago. Señor X nordan, hor dago, bere poltronan jarrita, inork ez du jartzen magainean, eta kartzela zapaldu dabienak bere kondenak izan dira sartuta urten, ordeko Barrio Nuevo hainbat eta Intxaurrondon gertatutakoa, eta ez da lehenengo aldiz, non torturatzaile bat adibidez, kondekorazioak ordeko Melito Manzana adibidez. Zer eskatu epai, goreneko epai izan dan gizon honi, adibidez, bertatik pasatzen ziren, eta badakigu hainbat eta hainbat kasu egon direla, deigarria gogoratzen du Unai Romanorena, eta berak erantzun ziola, hormaren kontra join dozula zure burua, eta aurpegia eta burua, eta inflamazioa, edozein pertsonak ikusi alzeuan, baina gizon honentzako torturak ez dira, dira gure inbentzioak, ez dira existitzen, berdin dio Aiako eta Estrasburgoko epaitegiak esan da eta kondenatu egin dabiela Estatu Espainolak azken finean jendeak joan dalako azkenengo epaitegi horretaraino eta arrazoi eman dotzie. Baina berdin da, hor dago ministro moduan, gainera pasen egunean, ezke da, la pera limonera, pertsona bat, kanpaina egiten ari dana, lo de Yolanda, que le tengo mucho cariño. Y es como, hola? A ver, gero datorkit burua lo de, no, banando in behar dugu pertsona bere ekintzetaz barkatu. A ver, hau ez da posible. Gizon honek, babesa guztia eta korporatibismo guztia eman dio torturari. Orduan, eta hor dago ministro moduan, eta ez du dimitutuko eta ez dugu behar ikusiko dugu presidente moduan.
denborari. Ez da dila hori gertatu, mesedez. Mesedez bai, ez baina dinot. Baina bai hori da. Da como premia emotea. Ez du dimitutuko eta hori esan du da mesedez, eta ez du inor kentzen. Hori da kontua, ez? Ez da, bueno, ni alde batetik posten naiz, ez? Esaten duenen handueza, bueno, hori enaguadoz esango diot, eta bar, esan diezaiola lehen bailen, ez? Baina azkenean familiak esan duen bezala, ez? Zabalta familiak esan du, erabakiak non hartzen dira, Madrilen hartzen dira. Eskertzen dugu hemengo zer jarrera horiek, ez? Baina Madrilen hartzen dira, zoritxarrez, erabakiak, eta zu dinazun bezala, gizonene daukan ez dakit aita bitxi da, ama bitxia gogorra da, eh? Ez hori bakarrik, ez que gainera, berdin dio, esaten dana, de qué palo va la víctima, berdin dio Melian gertatutako 15 erailketa, berdin dio euskal presoak izatea, berdin dio, berdin zaio, da como, nik esaten dut, ami, eske ez dago imputaziorik, eske, barkatu, blokeatu egiten dozue ikerketa guztiak. Zelan, eta goi-mailako adibidez poliziak egiten badau, edo saiatzen badau ikerketa hori egiten, blokeatu egiten zaio. Gogoratu, atzo, urten zan, Pako Etxeberriari, hasi egin direla esanez, bueno, igual egiten ari dan lana, pues, que ez dala hainbitzia, eta badakigun ordan, zelan lagundu dauan hainbat eta hainbat, memoria historikoan, itzelesko papera izan duen gizon honek, dala solemnitate bat, bere antropologiko, eta bere ikerketa mailan, eta orain daude, bebai pertsona hau kolokan jartzen, ze azken finean ez dago esaten, guk nahi duguna entzun eta idatzi gelditu da egiten. Lehenengo arantzadirekin hasi dira, erakundearekin, eta gero, arantzadin badakigu zein garrantzia daukan zu dinozun bezala Pakok, ez? Da zelako lana egin duen, ez? Eta zenbat gauza atarra dituen argitara, ez? Eta orduan, hori komeni zaie estaltzea, eta orain arten ez dira ausartu, baina hasi dira, eta horrek soka ikar dezake, ez? Azkena izango litzateke, Pakoren lana ere zalantzan jartzea, hori izango litzateke, azkena, ez? Uste dute, egin duen lana eta egiten ari den lana, memoria historiko guztian, eta, ordua daukagu Lasa eta Zabala eta kasuak, ez? Hortxe ditugu, eta berari neurri batean, berari eta bere ekipori esker, ez? Orduan, hori bezalantza jartzen badugu noragoaz. Ari dira, memoria historikoaren bueltan, ez? Erabilpen politiko oso, egunetik egune oso ezberdina egiten, ez? Taia da, kasuaren arabera, ez? Alderdik batzuk hartzen dituztela, ez? Defendatzeko bezala, beste batzuk ez, eta hor justu Arantzaia aipatuzu, ikusi dugu azken asteetan, ez? Webguneekin sortu den kontu guzti hori. Azken finean, zu dinoz, espero dutez ikustea, baina nik uste dute defenestratuko dabiela, saiatzen kanpaina bat egiten. Azkena. Baina ikusi dugu, beste kasuetan nola goraipatu da pertsona bat, eta pertsona hori azken finean gero ez bazaite ondo etorri nire interes politikoentzako, antolatuko azken finean... Oztopoa bada, bastartuko dugu, ez? Dakigu dela, instituzionalki dagoen violentzia bat, orduan, nordeko poterea, nordeko baliabideak, gauzak antolatzeko bere eran eta bera gura dagoen porque jendeak, niri luratuta gelditzen daz, berba egiten dutzezunean, impunitatearen inguruan, joan behar dana kartzelara badoa, barkatu? Ez dakit ez da bien ulertzen zer dan impunitate hitza, edo benetan itxu jarraitu nahi da bien, porque eske dinosu, pero si eske gainera, sartzen badugu pobrezia erditik, pero si eske pobreak beti goaz gartzelara. Pobreak eta emakumeak eta migranteak eta arrazializatuak, batez ere. Porque asko pentsatzen dute gartzelak zuriz beteta dauzela. Ez da horrela. Eta hori dago pobreziarekin lotuta. Eta dirua daukatenak, hori ikusten dugu, prebarikazioa, no seke, koetxo, tal... Eta libratzen dira, eta badoaz bora-borara. Ida, baina zenolako justizia, eta, karo, gero, haunditen jake aurpegia eta hoa esaten, ezke gu hemen Espainia mainan aplikatzen dugu justizia. Zuena,
izango da. Orain beste bati helduko diogu, ez? Zaintzari berari izan ere, zaintzan aldeko itun baten oinarriak ezarri ditu elkarrizketa sozialerako mailak, ez? Eusko Jaurlaritzaren babestan eratutako mahai honek, hau badator bai ala bai, ez? Martxoaren 8 mugimendu feministak iragarritako greba feministari lotuta, ziurrenik ikusi ez du? Ni nau jarraitzen pentsatzen ze nolako antolakuntza izango dan zaintzetan oinarritutako sistema bat, guk eskatzen dugula, movimentu feministak eskatzen dagoena, zelan antolatuko da. Porque hau bai erabiltzen ari da berriro autoeskunde garaiarako. Pasaren egunean urten zen Arto Zabala, esanez, inmigranteak gonbidatuta gu harrera herria garela, eta ni Twitterren erantzun nion, barkaidazu, baina zein migrante? Kalean bizi direnak, lan prekarioenak jasotzen dabienak, emakume razializatu gotak jaten dute dana eta interna adibidez ez dozuela deusestatzen, poliziak arrazakeriaren oinarrituta, egunero blokeatzen dituenak edo identifikatzen. Hoiek bebai gonbidatuak dira, ongitorriak dira gure herrian, edo bakarrik nazionalizatutak direnak eta orduan boskatu alzaituenak. Hori da. Bueno, zaintza, nik uste dut aspaldian egon garela feministok, ez? Zaintza erdigunean esaten, eta hori barneratut eukidugu zaintza erdigunean ideia hori, ez da? Eta ni batzutan esan dira, baina hasi beharko dugu hori zehazten, zer den zaintza erdigunean jartzea, ez da? Hori nire taldean, edo bai asambleetan behin baino gehiagotan esan dut, ez? Nik uste dut aurton, martxoaren 8 inguruan sortu diren asamblea batzutan edo bilera batzutan, eta ja hasi garela behintzat, apur bat, hankak lurrean horretaz, ez bakarrik esaten, erdigunean jarri behar dugu, espabeze, zer den erdigunean jartzea zehazten esango nuke, eta ez martxoaren 8 aurretik, eta bai eta martxoaren 8 ondoren, ez, badeude ja herri askotan, baina data jarrita horretaz hitz egiteko, ja, zehazten hasteko, ez. Eta, nik esan edute, emakume eta andra zaharrok, oso larrituta gaudela, oso keskatuta gaudela zaintzarekin. Eta zergatik esango dut, ez? Guk kasu askotan zaindu izan ditugu gure umeak, zaintzen ditugu gure umeen umeak, senarrak ere zaintzen ditugu askotan, gehienetan edo kasu askotan bintzen gueño zarragoak direlako, eta gu baino arazo gehiago dutelako, osasun arazoak adibidez, eta oraindik zaintzen ditugu gure guresoak, kasu batzutan. Eta orduan, zaintza guzti hori eginda eta egiten dugun emakume zaharro, edo andra zaharro, pentsatzen dugu askotan, ez, orain ez, eta nok zainduko gaitu. Nok zainduko gaitu. Ez, daukagun zaintza sistema, badakigu zer den, zaharretxeak nola antolatuta dauden, hori dira negozioak dira, kasu gehienetan edo askotan negozioak dira. Orduan, gure jubilazioarekin, naiz eta desente izan, ez zaigu helduko hori ordaintzeko. Etxean norbait kontratatu nahi badugu, baldintza duinetan kontratatzen badugu behintzat, beste gauza bada, batzutan ze baldintzatan kontratatzen diren etxeko langileak, ezta? Hori kontratatzen baditugu, guk ez dugu izango hori ordaintzeko dirurik. Orduan, nork zainduko gaitugu, ez? Betiko zaintzaileok eta zaintzailea garenok nok zainduko gaitu, ez? Ni, itxaropena daukat, behar bada, orain ez sortzen ari diren gune hauetan, gau hauek aztertuko direla eta tratatuko direla. Zer gertatzen zaiguala ere? Batzutan, zaintzaileok ez dugula libre bileretara joateko ere. Hori da beste gai bat, ez? Zergatik ez ara bilerara etorri, zaintzan nengoelako. Eta hori da oso gogorra, ez? Nik joan nahiko nuke bilera guztietara, eta batzutan ez daukat joaterik zaintzan nagoelako.
Eta orduan, bueno, zan edute, lehen esan duan bezala, emakume zaharrok oso keskatuta gaude, Andra zaharrok oso keskatuta gaude honekin, Zu dinozu, Andra zaharrok, niri atzo deitu zidan oso lagun min bat, arrazializatua, hau planteatzen. Zelan da posible planteatzea greba bat, non, azken finean, definitu behar da zer diran zaintzak, nondik datosan, nork egiten dituen, zelan ordainduko diren, zelan planteatuko dan publikoki, eta pertsona hauek daude adibidez interna moduan. Zelan joango dira asambleetara, zelan planteatuko dute bere beharrak, zelan planteatuko dute euren ikuspuntuak. Porque azken finean, beste emakume batzuk joan aldira, bere egoera sozioekonomikoa hobeagoa izango dela, ondo dago jatea, eta azken finean gauzak bultzatzea, eta baina zelan bebai entzun, hainbat eta hainbat agotz ezberdin. Kontratatuen kasuan adibidez, ez? Hori da, adibidez dinot, azken sozioekonomikoki, azken finean, segurtasun ekonomiko bat daukatenak, eta horrek bermatzen dio, aizialdi bat izatea, eta azken finean, dedikatzea euren gozamenetara, eta euren artean egotea feminismo, bizip modu moduan, eta aurrera erotea. Baina, zer gertatzen da, hori guztia bermatuta ez duten emakumeekin. Eta, klaro, niri beti etortzen zait, oindela bakarrik 3 urte entzun nebala kuidadora, eta gainera esan da, mujer sandwich. Osea, zaudela erdian, ume txikerrak hartzen, eta egunero zaintzen, eta gero, azkene, gehiengoetan bebai, pertsona nagusiak. Niri termino hori, da como eufemismo bat, porque pentsaten dut, izan behar da, mujer lasaina. Gazta guztietan, porque gero ez da bakarrik zaintza familiarra, baizik eta zaintza soziala, zaintza lagunekoa, familia beba, claro, zure langilea, zure lankideak beba, zaintza, hitza oso handia da, bakarrik nire ustez gelditzeko, edo ekonomikoki alde batetik egiten dana, edo maitasun aldetik egiten dana, baina zaintza izan behar da, niretzako joan behar da asko zaratago. Eta zaintzaren motxilan ezin da emakumeen bizkar bakarrik egon. Nik uste dut zaintza denok arduretu beharko genukela, ez da? Eta, ez dut esango gizon batzuk ez direnek arduratzen, ez? Gizon batzuk arduratzen dira zaintzaz, baina emakumeok askoz ere portzentai handiagoa daramagu zaintzaren ardura, ez da? Ardura bai orduetan eta bai ez dakit pentsatzea nola zer, ez? Zuk esan duzuna, ez? Sandwich asko dago, asko gaude, eta orduan, esan duzun bezala, ez? Lan kontratatuek zail daukate bileretara joateko. Eta borondatez egiten dugun, edo familian egiten dugun, zaintza egiten dugunok ere, batzutan zail daukagu joateko, ez? Hala ere, nik uste dut alegin bat egin behar dugula, eta ez dakite greba den, ez dakite eraginkorrena izango den, edo ona izango den, gauza bat badea ikusten dut ona edo positiboa, behintzat sasoiz ari garela edo ari direla antolatzen, ez? Lehen esan dugu presak ez ditugula asko laguntzen gauzak egiten, ez? Eta oraingoan behintzat ikusten da epe luzeagora ari direla planteatzen edo ikusten, eta horrek behintzat gauza hon bat badauka. Hala ere, esan duen bezala, muga asko daukagu emakumeok bileta joateko ere, zaintzaileok, Ez da iritsiko zaizkigu berri gehiago grebaren bueltan, helduko diogu bestaten horri, eta baita ere ez ikusiko dugu hauteskundetatik aparte ere erakunde publiko politikoek nolako, nola hartzen duten hori. Eskerrik asko bioi, gaur gurekin hemen izatearren, eta jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara.